ikastaroaren helburua da arreta lantzia. Eta nolabait gaur egun, teknologia barrixa, komunikazio moduak, iten duzku gure arreta egotea 1000 lekutan geugan egon beharrean, ez? Orduan badaukagu nolabaiteko arreta falta ikaragarria, gehieno behintzat. Bai haur eta bai helduok baita ere. Askotan geure gorputza hemen dago, baina geure burua, geure pentsamendua 1000 lekutan. Orduan nolabait ikastaroaren helburua da arreta lantzen hastea, ulertzea lehenengo zer den arreta, eta gero lantzen hastea ariketa ezberdinen bitartez. Dago zuzendua guztioi, ze guztiok behar dugu arreta lantzea, baina bereziki irakasleak dira ikastaroan dauden gehienak, eta nolabait irakasleak arreta behar dute baita ikasleekin lan egiteko. Ikasten gabizenean arretarik ez badaukagu, ez daukagu kontzentraziorik. Eta kontzentraziorik ez badaukagu, ikastea zaila bihurtzen da. Orduan ikusi dut irakasleek behar dutela, behar dituztela erramintak arreta lantzeko bai beraiengan, baina baita ikasleekin baita. Orduan azkenean irakasleak dira askotan ikastarora datuzena. Azaldu dizudana, teknologia berriek egiten digute geure arreta 1000 gauzatan egotea. Daukagu, adibidez ordenagailuan gaude eta zerbait idazten, baina gure lan dokumentu hortaz aparte badauzkagu beste 3-4 pestaina irekiak. Mobila alboan, eta gaude 1000 gauzatara, eta gainera guztia inmediatoa izan behar da. Teknologia berriek eta komunikazio digitalak ekarri digun beste aldaketariko bat hori da, ez? Dena inmediatoa dela, dena klik batekin guztia lortu nahi dugu. Orduan hor arreta dago, dispertsatua.